esan beharra dago baita ere, ikastolen puntuan sartuko nintzateke, ikastolak egin genituela auzolanean, niretzat hori oso importantea da, nire bizitza markatzen duen beste elementua da, auzolana. Auzolanean etxetik ikasi nuen, baserrian. Ohiturazkoa zen, norbait belarra ebagi edo batzen zegoela, auzokoak hartu etxeteko erremintak eta laguntzera joatea. Gaur zuri, hurrengoan niri, besteari, hala zen ohitura. Eta gero bukatzen genuen, gaur nori laguntzen diozun, bukaera normalean, etxandereak edo etxeko andreak prestatzen zuen kasolaka da piperra eta arrotzak eta danon artean. Afaria edo umeendako beste zerbait eta gauza eder horiek astuta daudenak, ezta? Auzolanean egin genituen eskolak. Eta gogoratzen dut, Gerediaga bera, alan sortu zela, herrietatik auzolaneango mugimendu importante bat, eragin handia eduki duena Euskal Durangaldean eta Euskal Herrian ere bai. Ikastolen mugimendua Durangon erabaki potentea izan zen Durango euskalduntzeko erabakia. Durango euskalduntzen bagenuen ingurua euskaldunduko genuen sinestuta geunden, hori egin behar genuela. Naiz eta gu inguruko jentea izan, bagenekien Durango importantea zela euskalduntzea, Durango. Eta hor sortu zen ikastola, ingurukoen artean, danon artean egin genuen, hormak altxatzen ibili ginen, horma pintatzen, ez dakizan ipinten, jantokian danok lana egiten genuen, bestean danok egiten genuen, irrifa saltzen genituen, Durangoan egin zen, segurazki lehenengo ibilaldia Bizkaia. Eta lehenengo korrika ez dakititzen egin. Durango ikastolak antolatu zuen, baina lehoko ibilaldia, baina uste dut egin Abainon egin zela. Bai, egin Abainon, baina Durangotik antolatuta. Gerora egin da Abaino inguruan Durangoko ikastola. Zai dut, mugimendua eskualdekoa zen, indarra eskualdeko zen, bai Gerediagaren sorreran, bai Gerediagaren mantenuan, mugimendu potentea izan zen, eta hor, regaztedik, bazaukat zer ikusia. Eta ikastolaren sorreran ere bai.